2019 urtez azoka berezia ospatu zen Zizurkilen. Goiko pilotalekuaz gain, kaleak ere postuz bete ziren, baserriko produktuak, mota guztietako jakiak naiz artisaulanak bilduz. Deiadar handia sortuz jarraitzen du azokak, eta egun guztirako izaten da zer ikusi edo zer egina bertan. Izan ere, azokaz gain, Bazkari herrikoia ere ospatzen dute, eta arratsaldean txikienentzat pozgarriak eta jolasak izaten dira, eta baita Euskal Herriko ingude jasotze txapelketa. Baiten nahi gara beira puztuaren prozesua lantzen, eta ekarri dugu labet txiki bat jendea ikusi dezan prozesu osoan nolakoa den. Eta egunen zehar egongo geha pieza ezberdinak iten eta holak zen. Labe barrun dago krisol bat beiraz betetan, likidon, dago 1200 gradotan, eta gero gu hortik kainabera batzuen bitartez materialea hartzen dugu eta lantzen goaz eta forma ematen. Eta ikusten dugu hemen figura ezberdinak edo egiten dituzuela, ez? Zaila alda beirarekin hola gauza ezberdinak egiten? Bai, nahiko zaila da. Eta gero ekarri ditugu pixka denetarik edalontzi, pisapapelak, pitxerrak eta holako. Jendeai gustatzen zaio prozesua ikustea eta umei eta hundiei eta gozatzen duen. Guk egin genduen erakusketa bat horeretan birziklapenari buruz. Eta han teknikariak ikusi gintuen eta interesgarria iruditu zitzaion salmenta baino erakusketa bat montatzea, birziklapenarekin. Eta geha 3 pertsona, 3 pertsona ez lau geha, baina bakoitzak egiten ditu gauza ezberdinak, baina dena dia erreziklajeko materialak. Nik lanparak egiten ditut bizikleten gurpilekin. Bai, nik birzikletako paperarekin egiten ditut saskigintza bezala. Hasi nintzen saskiak eta kutsak eta otarrak eta egiten. Eta, Idoiak esan duen erakusketa hontarako bereziki, nolaitzen salmentarako erakusketa bat zen, pixka eta hasi nintzen gaur beste modu, kojinak eta alfombrak eta olaiten ere, baina paperakin bai. Eta gero paleak erabiltzen ditu altzariak egiteko, eta orduan, izan zen pixka bat elkarlan bat egin dugu. Nire paperezko gauza komplemento bezala gelditzen dira altzari hauekin, eta Idoian lanparak ere, pixka bat olako giroak eta sortzeko erabiltzen ditugu. Erakusketa honekin birziklapena ere pixkat bultzatu nahiko duzu, ez da? Bai, pixka bat beti gaude hor gai horren atzetik, ez? Eta interesgarria iruditzi zaigu, dena berria erosi beharrean, ez? Egin daitezkela gauza politiak, ez? Buruai pixkat buelta batzuk eman da, egin daitezkela gauza politiak birziklapenarekin, ez?